Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak praktikatzen espero dut. Baietz. Badakizute zer ziren sinismenak? Askotan hitz egin dugu, ondaz? Gure ohitura batzuk dira nola pentsatu, nola sentitu eta nola ekiten dugun bizitzen egoerekin. Ze behar dugu sinismena txar hauek aldatzeko? Berri horiek bizitu emozio handiz eta egunero errepikatu, jarraitu nirekin eta jakingo duzu. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula, erreminta guztiak zure pentsamendua zure zerbitzura jartzeko. Eta web orrian ere entrenamendu eder bat zure bizitza txikitatik sortzen hasteko. Ez alda altxorra. Sartu. Demagun, eskolan, ortografia huts asko egiten dituzula eta kokoteraino zaudela horrekin. Zer egin behar duzu? Sinistu beharko duzu gaitzarela ortografia ondo zaintzeko. Zer egin beharko duzu plan bat hori hobetzeko eta ilusioz lan egin lortuko duzun konfiantza osoarekin. Irakurri egunero, fijatu, idatzi eta plan bat egin egunero ikasteko ortografia. Demagun etzea, adibidez, Unai desastrea diktaketan oraintzea, unai jantzia diktaketan. Nola parte hartu behar dugu guraso gure seme alaben heziketan? Kasu honetan sinestu behar dugu gure seme alaba gai dela ortografian hobetzeko eta konfiantzaz aritu behar dugu berarekin. Gogoratu Pigmalion efektu ederra. Zuk espero duzun hori, horrek eragin handia du emaitzetan, besteengandik espero dugunak hain zuzen. Zeiten dute gure seme-alabek? Guri kopiatu. Orduan, zein da gure zeregina? Pentsamendu, emozio eta ekintzak errebisatu. Izan ere, hori itzuliko digu bizitzak eta hori da bizituko duguna. Zer utzi nahi diogu gure seme-alabei? Gure seme-alabek egiten dugun guztia ikusten dute. Eta gure emaitzak, bai osasuna, harremanak, ikasketak dena, pentsamenduaren arabera dira. Gure hitzak zer dira? Pentsatzen dugun horren adierazpena. Esperantza eta konfiantza hitzek asko laguntzen dituzte gure seme-alabak. Denbora guztian negatibo ari bagea hori da bultzatuko duguna. Oso garrantzitsua da arazoak aurkezten direnean guk helduok nola jokatzen dugun. Gai izan behar gea egoki kudeatzeko eta arazo horretatik ikasteko gai izan behar gea gure seme-alabek hori ikusteko. Ez gara ondoratuko. Zer erakutsiko diegu gure seme-alabei? Arazoak gainditu daitezkela. Eta are gehiago, hortik errefortzatuta eta jakintsuago atera gaitezkela. Porrotik ez da existitzen guk hala nahi badugu. Porrota zer da? Amore ematea, ondoratzea, baino porrotak ikasketa asko dakar bere gain. Eta gu gai balin bagea ikasketa horretatik hoberena ateratzeko, kriston aurrerakuntza egingo du. Ze iruditzen, ados zaude? Jarraitu nire bideoak ikusten aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi doteta ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txik, txiki, ban, buelta da buelta eman, ban, nakabu